Kaixo artistak, zelangoaz gure hiztegiarekin, gero eta hitz gehiago ikasten ari zarete, ezta? Beraz, jarraitu dezagun gure jolas maitakorra. Bai, zelan esaten da, ikusi makusi. Eskolan erabiltzen dugun tresna bat, azten dena. Eta normalean, pluralean esaten dena, ezta? Gauza batzuk dira, tresnak dira. Zer dira, klik, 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 klik. Eta mosteko, ebakitzeko erabiltzen ditugunak. Baietz, zeintzuk dira, artaziak. Edo nahi baduzu, ikusi makusi. Eskolan erabiltzen dugun tresna bat, gez ere azten dena. Zeintzuk dira, guraizeak ere, bai, ezta? Artaziak edo guraizeak. Beste bat arte.